sentitzen zaitu Antuan nazia, nazia Nora ezean zaitza Antuan nazia, nazia Gizarte honera inor Zotera oartzen Benetan oinarrizko dela ez dela ikusten Bideogen kultura Autoperia, nagusitura Sentimentu Protesikoa Mundu autista honetan Berriro sentitzen zaitu Antoan nazia, nazia Nora ezean zabiltza Antoan nazia, nazia Gizarte honetan inor Zotera oartzen Benetan oinarrizkoa dela ez dela ikusten Tabernak utzi, tabernak utzi Jendeak ez du irtetzeko berri Zarean daude konektaturik Interneten bidez zikiatra bizitzako Horreko partida, horrezko izan honera Ikustotik egituen taldea Eguzki hori beltze zantzita da, bestia Entzuten dutare Ikasi lanege Eta ez ondo beakake Eguzki hori aurkaria, guai horretan izango da garantza zantzita Hiru taberna Instrumentuak jantzirik Prestago dena Eta eskatata Eskatu zala Berriz ere Euskara eskatata Horrelari izan Hasta la hora arriba.
Zareteko jende nagusi, segundo bat.
Società Inglese
Guain ere bai.
Es que antes no estaba hablando. No, sí. ¿Qué son partidos o 21? Solana, Javier. Amaika eta bederatzi Solana eta
Eta aurkaria, beltzez jantzita, Euskidore. Eta hiru, Raku aurretik. Zarean gauza izanka. Launa berdindu eta partida. Bost eta lau. Bosta. Epailean zigortu dugu, antzateko da, baloi antzateko da. Zein da markagailoa. Partidua berdindu da dijoa. Arikera froga egiten, zein froga egiten.
Ia guai, zego sartzen da hotza eskuinenako, gorago. Hortxe baita, egokia izan nahi izateko. Zortzi eta zazpi eguzki aurretik. Tanto politetu, zortzi markagailuak. Zaila eta eraiten zetanen, mojadea ondo hiru minututan, arrisku gehiago bat begirko. Behatzina! Hamar eta bederatzi, aurreratua Raku! Hamaika eta bederatzi. Hamar eta hamabi, Rakuren alde, oraingoz. Lurra, formula esatu dut epaileak. Hamaika eta hamabi. Eta hamaika. Sarea eraman du Mikelek bere aleginean. 12 eta 13. Hamalau eta 13 Eguzkiloren alde. Buelta eman dio partiduari. Mucho! Ia lortu dute eramatea. 15 eta 13.
6-5 aurreratzen da Raku. Berriro berdinketa 6-na. Hemezortzi eta 6. Zagita, kanpoa ezotezi Juan Baloioi, baina bazpare Manesek ikutxu indu. 19 eta 6. Hogei garrenare egin dute Euskilorekoek. Eta 21 garrena, 21 eta 6 nagusitu da Euskilore Rakuren aurka. Urreko partidako jokalariak zelairatzen ari dira dagoeneko. Urreko partida aurkeztuko izuet. Berdez jantzita Elorri Taberna. Whisky in the Jar Metallican kantarekin. Elorriren aurka, beltzez jantzita Raku bi.
Partiduari hasiera emango diogu lehen bailen. Ikusleen artean ikusten ari naiz Solanan aspaldiko jokalaria, Eider Núñez. Betiko jokalaria aurten uste ezin izango dula jolastu. Gerorako uste beste tolobole itzale bat ateako dela hortik. Hasi egingo da partida, Ioritz sakean Elorriren aldetik. Kolokatzaileak bizkarra oso ondo bilatu du. Bat eta huts. Sarean geratu zaio, alegina, Rakubiren tantoa. Eta Itsasok tantoa lortu du. Kontuz alegin hauetan, sare azpian, txoke arriskutsua dira. Launa berdinketa. Marra ikutxu du. Rakubiren alde tantoa. Bost eta lau. Bosna. Sei eta bost. Zazpi eta bost.
Kanpora sakea. 6 eta 7. Zazpina. Zortzina. Bederatzi eta 8 aurreratzen da Elorri taldea. Amar eta 9 errako bi aurretik. Amaika eta 9. Amar eta 11. Elorriren esku sakea. Joritz. Dani Lanzetan errematea, 12. puntua beraientzat, 12 eta 10. Amaika eta 12.
Elorriren tantoa 13-12. Oso berdinduta di Juan Orgeiagoka. Amalau eta 12. Barkatu, 13 momentu honetan. Bi errematera eta bat blokeora eta arek sarea ikutxu. Elorriren alde tantoa 15 eta 13. Hamasei eta 13 lortu du Elorriko jokalariak sarean. Eta zulua irikitzen ari dira 17 eta 13. Ikutxu indu Ibaiek, 18 eta 13. Apa, Osemari. Amalau eta 18. Ukitxu txiki batekin tantoa lortu du. 19 eta 14. Kanpora juntzaio Ibani, 20 eta 14. Elorrin azken sakea. Kanpora, 21 eta 14. Nagusitu da Elorri taberna, Rakubiren aurka. Bi taldeak agurtu eta zoriona eman besterik ez zaigu behatzen. Ejonde izuela.
Urreko partida, txuri gorriz jantzita, Garia taberna, Garia okindegia. Eta hauek paren izango dute laranjaz jantzita doan taldea, Hiru taberna. Partiduari hasiera emango diogu. Orain arte Gariak partida guztik irabazi ditu, lehen biziko postuan dago momentuko sailkapenen. Zozketa egin eta partiduari hasiera emango diogu. Bi eta huts aurreratu da Garia. Barruan, errematea, 1 eta 2. Junitzaio sakea, 3 eta 1. Oso ondo utzi du, Davidi sorprendituz. 2 eta 3. Orain berak sorprenditu du. 4 eta 2. Austera junda, ez dakigu, epailek zer erabaki hartu behar duen. Ikutxu omen du Hiru tabernako jokalariak eta Gariaren alde. Zazpi eta 2.
Este tanto bat lortu du hor Davidek. 8-2. Barruan, zintan gainen, 10-2. Oso ondo, 3-10. Lau eta 10. Hamazazpi eta 8.
Garia nagusitu da hiru tabernan kontra. Mila esker bi taldekoei. Urreko partida aurkeztuko izuet. Mujika Ollaskoak urdinez jantzita. Eta beraien kanta. Eta parean izango dute Solana taldea arrozaz jantzita. Igerriko zenuten bezala, kamon da abestia. Zozketa egin eta partidua hasiera emango jo. Partidua hasingo da. Xabi Solanaren ordezkariak dauke sakoa bere esku. Bat eta huts Solanaren alde. Barruan, Ikerrek indako rematea. 2-1. Sarea ikutsu du Mujikako ordezkarik. Lau eta bat. Altxatzeko era ez da arauzkoa izan. Eta Janire saken mina iten ari da. Sei eta bat. Nahiko tanto ditu arraskan. Kanpora juntzaio Xabiri. 3 eta 6. Zazpi eta 3.
8:03. Jendea gerturatzen ari da plaza berrira. Eta dagoeneko beraien etxetik ere batzuk ikusten ari dira. Streaming bitartez emititzen ari gera zuzenean. Etxean balima zaudete Facebooken sartu Tolobolien horrian eta lotura dago ikusteko zuzenen gertatzen ari dana. Bost eta 10. Salbatu dute. Tanto nahasia. 6 eta 10. Zazpi eta 10. Zortzi eta 10 gerturatzen ari dira Mujika taldekoak markagailuan. Eta beste tanto bat, 9 eta 10. Oaingoan bai Xabik marran gainen utzi du baloia. 11 eta 9. Amabi eta 9. Barruan, Igorren errematea. 13 eta 9. Amalau eta 9. Amabost eta 9. Amar eta 15.
Ezin izan du altxa baloi hori, 17 eta 10. Hemezortzi eta 11 Solanaren alde. Amabi eta 18. Emeretzi eta 12, bukaerara gerturatzen ari da Solana taldea. 20 eta 12, azken tantoa izan diteke. Amairu eta 20. Barruan marra gainek jarri du. 14 eta 20. Mateu New Orleanseko doinu hauek ondo dijoazkiela. Eta ezin izan dute altxa baloi hori. 21 eta 14 bukaerako emaitza nagusitu da Solana taldea Mujikaren aurka. Bejonde iztuela noi. Eta taldea zaldatuko dugu, beste multzo bateko taldeak arituko dira mendik aurrea. Kioskotik gertuen daun taldea urdinez jantzita, Orbela taldea. Aritz Arruti, Laida Lanceta, Maria Probanza, Javi Azpeitia, Iñigo Luke Egoitzgoiko etxea osatzen dute talde hau.
Beste aldean, berdez jantzita, Ieltsu taldea. Abestik aldatu indizkieu, baina izenak ondo esan da ere, berdez jantzita Ieltsu, Mikel Larrea, Asier Mateos, Alain San Sebastian, Arkaitz Mendizabal, eta Saioa Martínez. Saioa askotan aipatuko, ze atzo ez genuen aipaturein. Zozketa iten ari dira eta erabakitzen danen partidari hasiera emango diogu ordutekin barruan ibiltzeko. Eta partidua hasingo da, laizte. Ze Arkaitz, etzegon kamiseta danutzat, Zelaia zaldatu ingo dira. Eguzkiak molestatzen du eta horri ere udan baitan sartzen da. Partida politia daukegu aurretik. Mikel Larrea sakean. Bat eta huts aurreratu da Ieltsu. Bana berdinduta partida. Bi eta bat. Bina, ezkerrekin indako erremateakin, Bina markagailuan. Kanpora Jultzaio Inigori. 3-2 Ieltsu aurretik. Iruna. Barrura, errematea. 5-3. Sei eta hiru. Lau eta 6.
Zazpi eta lau. Bost eta zazpi, kanpora juntzaio sakea. Blokeo doblea iniz nahi izan dioten Javiri, ikusi du zezulo hautzi duten eta hor jarri du. Kanpora sakea 8 eta 6. Sake motzarekin sorprenditu ditu Sansek. Hamar eta 6 aurreratu da Ieltsu, zuloa irikitzen ari dira. Zazpi eta 10. Zortzi eta 10. Bederatzi eta 10. Kanpora ozta juntzaio laidari. Barrura Javiren errematea, 10 eta 12. Hamaika eta 12. Kanpora 13 eta 11. Ieltsu aurretik. Hamalau eta 11. Altxatu du Sansek baloi hori. Eta guain guaue bai. Guain guauez. 12 eta 14.
Arrura! 13 eta 15! Eta gerturatzen ari dira bi taldeak 21. hortara. Hamalau eta 15! Bi defentsa politiak ikusi ditugu, Laidarena eta Sanserena. Kanpora juntzaio Sanseri. 15 eta 16. Hamasei eta 15 Orbela irabazten, barkatu. Hamazazpi eta 15. Asier Mateosek sarea ikutu du. 18 eta 15. Emeretzi eta 15. Hogei eta 15. Azken datua izan diteke, 20 eta 15. Kanpora juntzaio Javiri, 16 eta 20. Ez dira elkar ulertu. 17 eta 20. Sakeare Sansek tartera indu. Hoiek dire arriskutsuenak. Barruan, 18 eta 20. Emeretzi eta 20 asmatzen ari da Sanse sakean. Eta blokeatuz sarean 20. tantoa berdinduta 20. 21 da, tanto hau irabazten dunak eramaten du partidua. Musikak helduko dugu. Entzun dadila bertako tentsioa. Eta Hiltzuk eramandu partida azkenian. 20 eta 15 aurretik junda. Haze buelta eman dioten. Zorionak bitaldei.
Aurkeztuko dizuet hurrengo partida. Kioskotik gertuen, daun taldea. Superman jantziarekin, Super Fotokafe. Bueno, danak Iker ezik, Fotokafe dala, ezakit. Super Fotokafe. Fotokafe taldean, jolasten dute Lander Arregi, Iker Herrero, Idoia Lairanga, Aritz Galatza ez daola. Eta Itxaso Garrido eta Xabi Sarasola. Ikusle moduan, esate diate daola. Galatza, hau Aritz, espaldiko. Eta hauen parean, leheno ikusi dezuen taldea, Orbela taldea. Partidua hasiera emango diogu eta sakea Fotokafen, Super Fotokafen esku. Epailea adierazi du eta bat eta huts, Orbelaren alde, edo ez Super Fotokafen alde, erabaki du epaileak. Ez da oso ukitu arauzkoa, baina epailean erabakia izan da. Bana markagailuan. Bi eta bat Super Fotokafen alde. Eta berdindu du Inigon erremate horrek.
4-2 fotokaferen alde. Hiru eta lau. Launa, berdinduta partida. Bost eta lau. Sei eta lau. Zazpi eta lau. Zortzi eta lau, zuloa irikitzen ari da fotokafe taldea. Bost eta zortzi. Bederatzi eta bost. Sei eta bederatzi. Hamar eta sei. Zazpi eta hamar. Zortzi eta hamar. Hamaika eta zortzi.
Barruan sake hori. 10 eta 11 gerturatzen ari da Orbela. Amaikana partida berdinduta. Amabi eta 11 guain aurreratu inda Orbela. Amabina, berdinduta partida. Mesedez lurra jo aurretik ez jo itxaso. Amairu eta 12 Orbelaren alde. Sakea txandakatuz, jun behar da. Laidari egokutu zaio eta junintzaio sakea. Amairuna. Eta sake hau eskatuko dugu errepikatzea streaming bitartez. Izan da atentatu, epailen kontrako atentatu bat. Amalau eta 13. Junintzaio Jabiri eta 14 berdinduta berriro partida. Horrela aiatzen baldin badira 21. tantora. Zakit txinpartak ere aterako dira hemen. Nahaztu inda hor jokalari bat, kolokatzaileen ukitua da bigarrena, errematea prestatzeko, 15-14. Eta 16 eta 14 aurreratzen da Orbela, momentu erabakigarria. Amabost eta 16 sufritu behar izan dute hor, ia kanpoan zan edo barruan. 15 eta 16 Orbela aurretik. Blockout, blokeo saiakera, baina kanpora juntzaio Landerri. 17 eta 15. Kontuz! Kontuz! Ia zer erabakitzen duen arbitroak. Tantoa Orbelaren alde, haze baloia salbatu duen Inigo.
bere jokua, o bere bizitza jokuan jarriz. Hamasei eta 18. Hamazazpi eta 18. Hemeretzi eta 17. Hogei eta 17 aurretik Orbela. Azken tantoa izan liteke. Kanpora juntzaio Laidari. 18 eta 20. Kanpora juntzaio, 19 eta 20. Beste remontada bat egiten baldin badiete Orbelakoei. Hogeina partida! Azken tantoan Nuain ere erabakiko da zein dan irabazlea. Musika kendu eta entzun hor bizitzen dana. Xabi Sarasola sakean. Kanpora recepzioa eta fotokafe nagusitu da. Orbelaren aurka, hau partido bat baino gehiago zan, danak lagunak dira, ferialen askotan ikusten dira, baina pike sanoa. Superman.
Da pixkat. Hasi da norgehiagoka. Bita huts baserriren alde. Hiru eta huts. Barruan Patxiren errematea. Bat eta hiru. Lau eta bat. Patxi saiatu da. Pepiren eskutan gogor jotzen, blokatu izateko. Bi eta lau. Keinua oso ondo egin du, baina sarean geratu zaio Pepiri. Hiru eta lau. Eta handu erremate bikain baten bitartez lortu du. Berdinketa markagailuan, launa. Bost eta lau. Bostina, berdinketa. Barruan, zintan gainen, jodu baloi horrek. 6 eta 5. Kontuz, zaindu zuen osasuna, mesedez.
Pepirik kanpora juntzaio, 8 eta 5. Kanpora junta kolokazioa. 6 eta 8. Arruan. Ederra jokaldia, kolokazioa. Atzeaka eta handuk. Errematatzen jokaldia. Gor, saiatu da neska defenditzen hori, baina 10-en alde beste tanto bat. 10 eta 6. Zazpi eta 10. Zortzi eta 10. Bederatzi eta 10. Gerturatzen berrirore Baserri. Amaika eta bederatzi. Sarean lortutako, handuk lortutako tantoa. Blockout. Politia izan da, baina kanpora juntzaio handuri. 10 eta 11. Azeradoia salbatu duen saioa. Azebaloia! Izugarria! Eta tanto Baserriren alde. Txalogarria benetan jokaldia. Apaneska. Kolokazio aizki atera zaio Jairori. Eta Baserri aurretik jarri da. 12 eta 11. Sorprenditu ditu sake motzakin. 13 eta 11. Arrisku hori dauke sake motzak. 12 eta 13. Marran gainean errematea.
14 eta 12. Amabost eta 12. Ze baloia eraman dute guantxe. Eta tantoa irabazi. 13 eta 15. Hamasei eta 13. Kanpora juntzaio errematea. 15 eta 16 gerturatzen ama. Berdinduta 16na. Amazazpi eta 16 guain Ama Taberna aurretik. Hemezortzi eta 16. Haze keinua indun, fuerte jo behartzulakoan utzi bertan eta empate berdinduta. 18. Hemeretzi eta 18. Hogeita 18. Aman azken sakea. Azken tanto izan diteke. Hemeretzi eta 20. Kanpora juntzaio. 20. Beste partidu bat azken tantoan erabakitzen dana. Ia zeinek eramaten duen. Eta Ama Tabernak eramango du. Ama nagusitu da, baserrien aurka. Ikusten ari gera, gero eta parekatuago da hola maila. Danak prestatzen gera. Inork ez du galdu nahi. Zorionak italdei.
Urrengo norgehiagoka aurkeztuko dizuet, kioskotik gertuen daun taldea beltzez, Kabi taldea. Julen García, Amaia Uranga, Miren Fernández, Jokin Armendia, Maitane Elizartza, Iñaki Zabala, Ane Zeiza, Iker Gurrutxaga, Aitor Ezeiza, Kuadrilla Earra eta Majoak danak, danak ezautze dituenik Majoa diela. Eta beraiek, kabikoek, izango dituzte paren, Jurre taldekoak, beltzez jantzita, eta beraien kanta, Sopa de Caracol! Iazko txapeldunak, Jon Azpiazu, Lander Lasa, Maria Lasa, Itxaso León, Asier Pagola eta Amaia Pagola nahi arreba. Hey! Partidua astera doa, Kabik dauke bere esku, lehen sakea. Bat eta huts Jurren alde, Julitzaio gutxigatik. Kanporazi Juan baloi bat, ez da konturatu, animo neska, bita huts. Bueltatu dute baloi hori, Azpi enkargatu da hortaz. Berriro ere kanporazi Juan baloi bat hartu, eta guain gontan bai tantoa egin dute. Merito handiko tantoa, bat eta bi. Gozamena da ikustea, danak irripartxu, danak kontentu, kiroltasunez jokatzen dutela. Hiru eta bat. Gainetik pasadio, Asierren gainetik pasadio, errematea. Hauain kontan sarean gehatu zaio. Berdinduta partida. Pasada Makillaz beste alde, eta tantoa Kabiren alde. Gogoratu Barilen arteko espazio horretan pasa behar du baloiak. Lortu
Sartzen ari dira belaunikatzea Aiurre taldea. Bazpare. Bazpare, Asierrek garbi utzi nahi zuen. Sei eta lau, Kabiren alde. Bost eta sei. Oso ondo neskak. Oiden. Zazpi eta bost. Borroka politia ikusten egean. Sei eta zazpi. Unin zaioa errematea, Sepagolari. 8 eta 6. Kanpora utxirati. 7 eta 8. Partidua berdinduta, 8. Kanpora baloi hoi. 9. Amar eta 9. Amarna, Maria Lasak jarri du 10. tantoa Aiurren markagailuan. Ez du jakin izan nola defendaturi, 11 eta 10. Kanpora juntzaio rematea, 12 eta 10. Amairu eta 10. Amalau eta 10. Amaika eta 14.
Salto politia remateare bai, baina kanpora juntzaio. 15 eta 11. Gogoratu danak Tolosaldeakoak, danak, 200 piko jokalari daude hemen, neska eta mutiko. Ia salbatu dute hori ere. 16 eta 11. Kanpora juntzaio, Asierri. 12 eta 16. Arbitroak adirazi arte, ezin da sakin. Eskerrak, Amazazpi eta 12. Beste bat kanpora. 13 eta 17. Hemezortzi eta 13. Garra jokaldia, ondo prestatuta, erremate politia. 14 eta 18. Blokeo saiakera kanpoa guntzaio. Jurren alde tantoa, 19 eta 14. Kanpora juntzaio errematea, 20 eta 14. Azken tantoa izan liteke. Eta laxe izan da, Jurren nagusitu da, 21 eta 14, Kabiren aurka. Mila esker bitaldei. Haze giro da, plaza berri. Ia lehen hasten ditugun partidak, mesedez, aldaketetan harin ibili, ez atzeratzeko.
Beste partida interesgarria daukegu. Aurrez, aurre. Beltzez jantzita kioskotik gertuen daun taldea. Agustinenea taldea. Lucia Zumeta, Maite Laka, Pablo Zumeta, Odei Artola, Iker Odiozola, Jonander Ugarte Mendia, Inigo Lakuntza, Unai Zagirre. Eta beraien jefea Imanol hemendik dabil. Aurrean, berdez jantzita, Ieltxu taldea, Mikel Larrea, Asier Mateos, Alain San Sebastián, Arkaitz Mendizabal, eta Saioa Martínez. Hasi egingo da berehala partidua. Agustin Jeneak sakatu du. Bat eta huts. Gogo saiatu dira, baina bita huts Ieltxon alde. Danak begira eta saioak bi aldiz eman behar izan dio. Hau ikusgarria izan da. Hiru eta bat. Utzi du, sare pasata eta tanto, bi eta hiru. Motxegia, sake hori, lau eta bi. Imanolek arpegi txarra jarrik, Gutxigatik, baina kanpora juntzaio Mikel Larreari. Agustin Jenean tantoa. Eta berdinduta partida, launa. Salbatu dute. Tanto gogorra doa. Bost eta lau. Agustin Jenea aurretik.
bai, kolokazio ona eta Mikel indarri guztiekin errematatu du. Berdinduta berriro, bosna. Barruan, marra gainen. 6 eta 5. Kanpora. 7 eta 5. Agustin Enea aurretik. Sansek rematatu du. 6 eta 7. Azpimarratzekoa, bi atzeetan, zelan egiten duten neskek, Luziak, Saioak eta Maitek. Eta Zuloa bilatu du. Bizkarra eman da. 8 eta 7. Bederatzi eta 7. Tanto luzeak ikusten ari da. Mikelek jarri du 8. tantoa Ieltsu markagailuan. 8 eta 9. Amar eta 8. Amaika eta 8. Amabi eta 8. Ezin izan dute altxatu. 9 eta 12. Amar eta 12. Amairu eta 10. Kanpora jultzaio. 14 eta 10.
Mikel berriro jarri du. Erremate Bortiz batekin 11-14. Lasai Argaitz. 15-11. Eta saioa recepzioa tantoa bilakatu da. 12-15. Hoxe, falta zitzaien. Bitxiren egin sartzea. 13-15. Amasei eta 13. Amalau eta 16. Bain goltan ez da batera baina zen lan egiten duen Maite. Oso ondo utzi du Mikelek. 15 eta 16. Goiti berako errematea izan da. Oso zaila da defendatzea. Amasei eta 17. Arruan, Marragainen, zemina egiten duen, eta ze poza, segun eta ze taldekoa zean. 18 eta 16. Emeretzi eta 16. Tantoa, 20 eta 16. Ezin izan dute eraman, 21 eta 16, bukatu da partida. Agustineneak irabazi du, Ieltxun aurkako norgehiagoka. Ejon deizuela.
Honek ez du etenik, urrengo partidua aurkeztuko izue. Beltzez jantzita, Kabi Taberna. Eta horrean izango dute baserri taldea. Jimi Hendrixen abestia aukeratu dute. Zelai aldaketa. Eta partidua hasingo da lehen bailen. Baserri sakean. Bita huts. Sarean geratu zaio, 1 eta 3. Bi eta 3. Sei eta 2. Zazpi eta 2. Azte zaplasteko eman dion baloiari.
9 eta 3. Hamar eta 3. Hamaika eta 3. Nola manejatzen ditun jokaldi horiek, Pepi? 12 eta 3. Hamairu eta 3. Lau eta 13. Oso importantea da, behin jo izan da baloia, kendu behar da lekutik. Lekoa egin behar da, kide batek eman alizateko. Sei eta 13, murrizten ari da distantzia. Javi Taberna. Hamalau eta 6. Denakin eman dio, Pepi. 15 eta 6. Zortzi eta 15. Amaia sakean. Hamasei eta 8. Kontuz minik hartu gabe. 17 eta 8. Hemezortzi eta 8. Kanpora gutxigatik. 19 eta 8. Hogei eta 8. Bukatu daiteke jokaldi honetan partidua. Oso ondo Amaia, baina guain hor dejada horrekin 21 jarri du. Baserrik irabazi du partida Kabiren aurka. Zorionak danoi.
Urrengo partida. Kioskotik gertu, Super Fotokafe taldea. Supermanen kamisetakin eta guain arte, egia esan indarrak emate izkiela kamiseta horrek. Beraien paren, Ama Taberna! Partiduari ekin behar diogu. Ez dela atzeratu itengia eta bizilagunak nahiko zarata aguantatzen ari dira. Aprobetxatzen dut eskerrak emateko bizilagun guztiei, beraien ulermenagatik. Asingo da hurrengo partida. Ama sakean. Bat eta huts. Bi eta huts. Lehen tantoa erdietsi du Fotokafek. Bat eta bi. Bina markagailua. Voleibolaz gozatzen dutenak apreziatuko dute hemen ja maila handiagoa daola jokuan. Voleien oinarriak ondo barneratuta dituzte. Lau eta hiru. Barruan, zinta gainean. Bost eta hiru. Sei eta hiru. Lau eta sei. Bost eta sei.
Seina berdinduta markagailua. Zazpi eta 6. Zortzi eta 6. Zazpi eta 8. Zortzina markagailuan. Ez du asmatu guainan duk. Eta Jairok tantoa egin du Xabiren aurrian utzitako baloi horrekin. 9 eta 8 Ama Tabernaren alde. Amar eta 8. Amaika eta 8 aurreratzen da Ama Taberna. 9 eta 11. Oso ondo kolokazioa eta errematea. 12 eta 9. Amar eta 12. Amairu eta 10. Amaika eta 13. Amabi eta 13. Amalau eta 12, kanpora juntzaio Ikerri errematea. Gogoratu nahi dizuet, streamingez ikusi daitekela txapelketa, zuzenen emititzen ari gara. Sartu Facebooken Toloboleien horrian eta etxean ikus dezakezue. Partida.
13 eta 15. Kioskotik ezkerrera daun Txozan, Tologoleiek eta Bolondresak, ekipo guztietako jokalariak barrun daudela zerbitzen. Zerbeza bat hartzea jun eta laguntzen duzue Tologolei elkartea. Amalau eta 16. Eskertu behar dugu Akon Mediak duen jarrera gurekiko streamingen bitartez emateko partidak. Amabost eta 16. Partiduko zona beroa heltzen ari da. Blokeatu du Landerrek, handun errematea. Tanto gogorra. Amaren alde. 17 eta 15. Blokeo, Apatxin blokeoa eta barrura. 18 eta 15. Emeretzi eta 15. Eta tanto, sorte pixkatekin hori ere behar izaten da batzutan, Jerak tanto indu, 20. tantoa, 20 eta 15. Ez da bulkatu guendik. Eta orain bukatu da, 21 eta 15, Ama taberna nagusitu da. Super Fotokafen aurka. Guaiko honetan Supermanen kamisetak ez du fruturik eman, agian estu egidazkazue.
partida. Interesgarria ere. Kioskotik urrutien daon taldea. Beltzez, Jurre Taberna, sopa de caracol! Berotzeko pixka, eguraldi fresko. Asier Paola, Amaia Paola, Azpi, Lander, Maria, Itxaso. Hey! Iazko txapeldunak. Beraien parean, daukate ekipo indartsua, gogorra. Beltzez jantzita, Agustinenea. Maite, Lucia, Pablo de, Iker, Yolander, Inigo Unai. Zozketa. Sakea zeinen esku geratzen den, eta ze zelaia aukeratzen da. Partidu hasiko da. Sakea Agustineneak du bereztu. Apa Plaza Berria. Pana markagailuan. Blokeatu Landerrek. Bita bat Jurre aurretik. Ez du harrapatu beraka errematea. Kanpora juntzaio Azpiri. Pina. Gogor jotzen ari da Asier. Maite saiatu da. 3 eta 2 Jurren alde. Lau eta 2. Hiru eta 4. Berdinduta. Launa partidua.
Orain bai txokoratu du Azpik. Marran ondoan ipini du errematea. Bost eta lau Jurre aurretik. Bosna. Wow, zer rematea! Norabide aldatuz, gurutzatu Bartzulakoan, paralelo bat atera du, ezin defendituz Agustin Eneakoa. Orain gontan kanpora juntza dio Asier Pagolari errematea. Seina partidua. Zazpi eta 6 aurreratzen da Agustin Enea. Zazpinak. Zakigu inork ez duen irabazi nahi, edo denak irabazi nahi duten. Haze, tanto politia ikusi dugu. Blokeo bat. Esan behar dugu blokeatzen danen, berriro jo daiteke baloia da. Aukera bakarra pitan ukitzeko baloia. Bin arteko borroka horretan erabaki behar da. Tanto Agustin Enean alde, Landerrek kiroltasunez aitortutakoa. Eta deskitatu dagoen gontan Lander. A ver, txinpartak atera zaizkigun zeraien. Zortzi eta 9 bat atzetik Jurre. Hamar eta 8. Kanpora. 9 eta 10. Blokeatu du Asierrek. Berdinduta. Amaika eta 10, suabe, goxo utzita Zuluan. Amabi eta 10 aurreratzen da Jurre. Amaika eta 12. Amairu eta 11. Ezin blokeatu zer rematea.
14 eta 11. Amabi eta 14. Amabost eta 12, sake asko, alperri galtzen ari dira. Amasei eta 12. Hace rematea, hace paralelo jarri dut Landerrek. Blokeoa saiestu zera bat. Motz utziz ere bai, tantoa. 18 eta 12. Emeretzi eta 12, juninda Jurre. Azelan aiten nahi da Lucia, hemen atzekalde hontan. Sarea ikutxu dula Agustin Leneako ordezkariak. Azken tanto izan diteke. Eta da. 21 eta 12 nagusitu da. Jurre Taberna Agustin Lenean aurka. Partida polita. Mila esker. Gogoratu, txosna daukegu hemen, zerbeza, lejia eta ura eta merke. Urgai azpiko ere badaukegu. Asmatzen balima ez zue pixua, eraman ingo zue etxea. Urrengo partida. Ja, hirugarren partida uste daukatela segidan, segidan nolentzat nahiko segidan. Super Fotocafe. Superman, Superwoman.
Iker, Itxaso, Xabi, Lander. Eta Idoia, akatu zitzaiten bururatzen. Horiek dira, Super Fotokafen, jokalaria. Eta parean izango dute beltzez jantzita Kabi Taberna. Hauek Kriston kuadrilla dira, Julen, Amaia, Miren, Jokin, Maitane, Iñaki, Ane, Iker, Aitor. Hasi egingo da partida. Iker sakera. Insistituz, tantoa lortzen da. Bat eta huts. Txalok entzun nahi ditugu, bai, berotu pixua. Bita huts. Ia lortu. Hiru eta huts. Lau eta huts. Plaza berria bete eta zepoza ematen diguzuen. Bost eta huts. Oso ondo defendituta. Sei eta huts. Bat eta sei, Kabiren lehen tantoa. Hogeita hamabi talde ibiliko gea aste osoan. Plazan jolasten, divertitzen. Eta urtean zehar ikasitakoa erakusten. Bakoitzak dauken mailarekin, bakoitzak ditun pretensioekin, batzuntzako bakarrik ondo pasa, beste batzuk irabazi, beste batzuk kuadrillan artean gozatu, beti boleiarekin, ondarran gainean. Zortzi eta bi, Fotokafe aurretik.
Oso ondo sartu eskumuturra. 3 eta 8. Lau eta 8. Eraso azkar bat egin nahi izan du Landerrek, ez zailo irten. Bederatzi eta 4. Blokeo saiakera ere alperrikakoa. 5 eta 9, distantzia murrizten Kabi taldea. Hemendikan dei bat, argi teknikariak hemendikan baldin badabiltz, kioskotik pasatzeko mesedez. Barrua! Hau zakur zarra da. Salto, eharra eta erremate polita. Amabi eta 6. Amairu eta 6. Hace defentsa egiten nahi dian hor, Amaia tarten. Gune egin zaio kolokazioa. Taldekideari jarri nahi zion eta junin zaio. Kabi taldeak fans asko dazke hemendikan. Zazpi eta 14. Zortzi eta 14.
15:08 markagailuan. Fotokaferen alde. Bederatzi eta 15. Hamasei eta bederatzi. Hemezortzi eta bederatzi. Hamar eta 18 Kabiren tantoa. Kanpora gutxikatik. 19 eta 10. Hogei eta 10. Bukatzear da partida. Eta bukatu da. 21 eta 10 Fotokafe nagusitu da. Kabiren aurka. Eta partida honekin multzo honekin bukatzen dugu eta beste multzo berriko partidak ikusiko ditugu. Mesedez, eguzki eta bide taldeak zelaira.
multzo berri bati ongi etorri amate jo. Eta lehen partida, multzo ontako lehen partida, kioskotik gertuen daun taldea beltzez, Eguzki Taberna. Hauen aurkaria, Bide Taberna. Bizardunan kanta aukeratu dute hauek. Ja, fotokafeen jokalarin batek arbitratu behar du. Ja, mesedez, fotokafeen ordezkarin bat. Partidu hasingo da, lehen sakea. Eguzki Tabernan, Edwin, Juli, Leo, Esteban. Horiek dira jokalariak. Bide-biden, Iker, beste Iker, Unai, Erik, Maria, Euken. Dana, jokalari guztik Tolosaldeakoak. Azken maila lortzen ari gara. Bi eta bat bide-biden alde. Pina. Hiru eta bi Eguzkiren alde. Iruna.
Lau eta 3. Oso ondo utzi du neska gateatzen. Launa. Arbitroa, zeinen tantoa izan da. Eguzkin tantoa. Ia sarea ikusten deun, Palle jauna. Bost eta 6. Oso ondo, Goitipera. 7 eta 5. Eguzkiren alde. Zortzi eta 5. Kolokazio onak dakar erremate ona. Eta etekina ateratzen ari dira. Bederatzi eta 5. Eta alderantziz, kolokazio txar batek dakar erremate egin ezinik. Eta barruan ezin defendituz. 7 eta 9. Hamar eta 7. Amaika eta 7. Barillaz kanpotik pasada baloi hori. Eguzkiren aldeko tantoa. Amairu eta 7. Ostiral arte izango dira ligilako partido guztiak eta larun baten ekipo guztiak klasifikatuta daude gurutzaketak egiteko hasi goizetikan eta kanporatzen joango dira talde batzuk beste batzuk aurrera. Atxaldeko 6 galdera izango da finala handia.
Larun baten bertan. Hamalau eta 7. Kioskon ezkerreta daukazue kuadroa, oain arteko emaitza guztikin, eta hor jarriko dira ere larun baterako gurutzaketak, eta zein dijoan aurrea eta zein liatzen dan bidean. Hamasei eta 7. Hamazazpi eta 7. Zortzi eta 17. Behatzi eta 17. Oso ondo kolokazioa eta arrematea. Hemezortzi eta 9. Hogei eta 9. Euskiren azken sakea. Hogeita 1 eta 9 irabazi du partida Eguzkitik taldeak bide-bideren aurka. Eta hurrengo partida aurkeztuko dizuet, alde batetik eta kioskotik hurbilen Denez taldea eta behaien abestia Revueltan el frenopático. Eta gogoratuko dugu, gaur Inigo Muguruza juntzaigula. Hildek, bai, gaixotasun
baten ondorioz. Eta behaien aurka, kioskotik urrutien dagoen taldea beltzez, bide. Sorte hon bi ekipoei. Eta hasi da partida. Eta lehenengo tantoa bide-entzako. Sakez falta egin dulako. Gogoratu ere, kontainer horik daudela eta plastikozko basoak mesedez, kontainer horietara edo zagarrontzietara bota mesedez. Denez bide bat. Bina markagailuan. Denez 3, bide 2. Eta azkenean Denez deraman du tantoa. Denez 4, bide 2. 5 eta 2. Eta 6 eta 2. Sakari gusto hartu dio Aitorre. 7 eta 2. Urrengoan isilik gehatuko naiz. 3 eta 7. Denez aurretik. Eta altxa du, baina gero ezin izan dute sarea pasa. 4 eta 7.
Denez 8, Bidebidek 4. Bederatzi eta 4. Hamar eta 4, gogoratu ere, jardunaldia zuzenen emititzen ari gala streaming bidez, Toloboleiko orrialden sartu eta bertan dago esteka edo linka. Denez tamaika, Bidebidek 6. Hamabi eta 6. Bidebidek 8, Denez 12. Eta saren gehatu zaio, Denezti. Bederatzi eta 12, Denez aurretik. Hamar, 12. Amabina markagailuan, berdinketa. Amairuna markagailuan. Amalau Denez, amairu Bidebide. Eta kanpoa juntzaio sakea. Berdinketa berriro, amalauna. Denez, 15, Bidebidek 14.
17, 14, denez, aurretik. Hemezortzi 14, tartea ireki du denez. Hemeretzi eta 14. Eta azkeneko sakea denez, 20 eta 14. Eta amaitu da partida. Hogeita bat 14, denez, bitaldei mila esker. Eta hurrengo partida aurkeztu baizuet, alde batetik eta kioskotik urrutien dagoen taldea beltzez, Sugar Sugar! Eta behaien aurkariak, kioskotik hurbilen, Urdinez, Iturri! Arbitro jauna, Apaiuren, zozketa iteko prest, jastaz nork ateratzen du, Iturri, Alaitzek aterako ote du, ez, bai, Alaitz, sakera. Aurten 10. edizioa dugu, Hondartza Boleia Tolosan, urtero bezala giro aparta, eta sakean Alaitz, Misaralar. Wow! Hortxe defentsan. Gaur Urdaiazpikoaren zozketa egingo dugu, ea nor kasmatzen duen, nor gerturatzen den gehien, baserrikoak bera izan dela esaten du, baino ez dituzte. Ez dituzte. Azken aukera izango duzue. Bederatzietan izango da pisua,
jarriko dugu pisua eta ea nork eramaten duen. Nahi duenak sortea probatu, gertura daitezela txotnara. Bertan urdaiazpikoa edukiko dute eta 2 pisu jarri 2 euro batikan. Eta ea nork eramaten duen. Out! Oso beti bezala Sugarrekoa. Sugar! Sakean, Sugar. Partido borrokatua izango dugu hau. Eta nun jarri duen baloia Parkerrek. Apa Parker! Sugar Parker sakea. Oste lortze bota da, baina naiz eta beste katxan sartu, ez du lortu baloia ondarreratzera beste aldean, eta tantoa Sugarreko entzat. Gogoratu gure babesle nagusia Keller dela, eta mentxe daukagu gure txotna haundian, leno txikia zen, baina baina haundia dugu. Kellerra, euro bat, Keller bat, euro bat, bi Keller, 2 euro. 5 eurokin, Julianek emandako bazkari bateko zozketan parte hartzeko aukera izango duzu, Beraz ez galdu aukera hori. Jonander, Alaitz. Azerremate Alaitzek. Wow! Eta sarean geratu zaio. Markagailuan 4 eta 9. Gogoratu Iturri nahiko ondo dabiela. Txapelketa honetan 3 irabaziak ditu gutxinez aurtengoan. Min hartu gabe, Kostel.
Sugarrekoak baloia pasa. Ederkiari dira bi taldeak. Lehenago hemen influencer handioitako bat ikusi dut. Iñango basan glasiz zegoen hemendikan. Orain pena da, uste ja joan dela. Panpinplana, eskerrik asko zuei. Miri bilatu aurrea. Jokaldi ona egin du orango Sugarrekoak. Gogoratu larun batean 130 pertsona elkartuko garela afaltzen. Euskal Herri plazan egongo den afaria izango da. Apuntatu nahi duenako oraindikan aukera du. Gaur azken eguna izan daiteke, beraz oso ona Manso. Nabaria da urtean zehar jendea ibiltzen dela. Urtetik urtera maila igotzen doa. Aurten ere kursioak izango ditugu. Hasiberrientzat, maila ertainantzat, maila altua eta baita ere aurrentzat. Toloboleiko 30 aur dauzka beraien kursioetan. Aurten jokatzen ibili dira eta nahiko maila txukuna eman dute. Tolobolei helduaien deritzaie. Norbaitek apuntatu nahi badu, galde ezala txondan eta bertan esango dietela nesken taldea ere ibiltzen da. Neskaren batek jolastu nahi badu aurten voleibolean, galde ezala ere txondan, bertan esango diete zer egin behar duten. Ona Igor! Wow! Bi handiz eman dio. Eta tanto Aiturrirentzat. Jonander. Zesakia egin duen Kostelek. Misila zirudien. Out! Sugarra Mazazpi eta ma irabazten, egurra ematen ari zaie gaurkoan Iturrikoei. Baita 18 egin dute. Bederatziak hogei gutxi dira.
Horatu bederatzietan Urdaiazpikoaren pisua emango dugula. Eta oraindik aukera duzuela zuek uste duzuen pisua jartzeko. Eta Urdaiazpikoa etxera eramateko gaurtxe bertan. Beraz, denak txondara pisua asmatzera. Xabi, jarri alde pisue. Jarri aldek. Asmatze baia berdioana. Bukatu da partidua. Irabazleak sugarrekoak. Gozo ibili dira, beti bezala. Eta Iturri gaurkoan egurra jaso dute. Eta oraingoan Dickens Pool eta Izarra izango dugu. Alde honetan Pullerstarak Dickens Pool eta beren abestia Viva la vida Coldplay. Sarean Mr. Pool. Gaur ere asko etorri dira, beti bezala hauek entrenatzen gutxi baina jolasten 4.000 hauek bai direla. Eta bestaldean Izarra Taberna. Baila conmigo, dena dantza egitera, nirekin, zuekin, denekin. Hei, haze martxa dagoenan, apa zuek! Hei! Eta arbitroak ea zer esaten duen, zozketa egin alda. Zozketa egin alda, arbitro. Bai jauna, bai. Nork ateratzen du? Mr. Pool & Company, apa zuek. Opa! Animazioa da guzti ekarri dituzte bi taldeek. Batak fondo sur eta bestea fondo norte direla ematen du. Pare-parea bata bestearekin. Apaikatza txapeldun! Ibalioitu milioiakik! Earki zaitze gaituk!
horiek eta Paul Dickens. Wow, aia, ze animoak ematen dizkieten, fondo nortekoak. Eta Boskarna ez, oipa! Hauek bata bestearen kontra jokatu dute entrenatzen hasten zehar, pixka bat ezagutzen dira. Bost eta lau izarra aurretik. Sakean Amaia. Ea Elik erakutsi dion sakea egiten duen. Iopa, horiek eta Amaia. Carrose jarri, iepa. Aurrera. Eta Carros! Ui! Out! Haze giroa dagoen plaza berri honetan. Eskerrak zuen, hau posible izategatik. Eskerrak Belmerrei, eskerrak Larrea Plater prestatuei, eskerrak CDI informatikari, ABS ere ezin dugu ahaztu, urtero egiten duen lanagatik. Agirre estankoa. Eta plaza berrikoak, nola ez, urtero beraien plazan tokatzen direan ematen dizkiguten afarigatikan, lehen postuentzako. Lurlanei, eskerrak, apa Lurlan. Gaina, almazen hau dugu aurten, eskertzekoa da. Eskerrak Adosi ere, eskerrak Iratxori, eta Ikatza, super Ikatzari. Hementxe daukagu gure ondoan, beraberatik etorritako Aitorri Zarazu, epaile jauna izandakoa hemen torneo honetan. Kaixo Aitor, zemuz? Oso ondo, hemen giruaz gozatzen. Ta zen nivel ikusten ez du aurten, igual da pixka bat, ze esaten diazu? Asko igo da, urtez urte hobeto. Oso ondo, eskerrik asko etortzeagatik, zure presentzia beti da oso aberasgarria guretzako. Guapa! Carlos Limusin! Bederatzi eta 8 izarraren alde, Mr. Pule jarri eta remate ona, baina defentsan ere ondo ibili dira, baina ezin izan dute altxatu. 10 eta 9, 9 eta 10 barkatu Izarraren alde.
Guazen defentsa txaloak. Ahí va. Tanto ikusgarriari da jokatzen. Eskertzekoa da. Sarean gelitu zaie. Tanto luze doa. Mabost eta mairu izarra aurretik. Partido berdintxua dugu. Konarria, hei, haupa Tolosa! Haupa Ondartza boleia! Haupa Tolo bolei! Iturri nire eskerrak eman martzaio. Bera jarri baitu interneta estremia posible izateko. Gogoratu, egun hauetan zehar YouTubeko horri batean YouTubeen ikusi daitekela partidoa zuzenean. Partido guztiak emetituko ditugu hemendikan aurrera. Larun batean ere hemen lau biderbiko pantalla handi bat izango dugu repetizioekin eta. Beraz, gerturatu zaitezte ikuskizuna ikusteko. 10:00 zazpirak arte egongo gara larun batean.
Bueno. 19 eta 19. Hauxe da hau partidua ikuskizuna ematen ari diren abitalde hauek. Eta partidu honen bukaeran Urdaiazpikoaren irabazlea esango dugu. Jadanik badakit ze pisu duen Urdaiazpikoak eta nork irabazi duen. Ezaguna da gure artean irabazi duenak. Eta onera gora jaso etorri barko du jasotzera, bestela ez du eramango etxera. Lehen da bizi esango dut, neska bat izan dela irabazlea. Neska guztiak, adi. Irabazlea, Izarra izan da, 21 eta 18. Apa zuek, eskerrik asko bitaldei, zorionak. Urdaiazpikoaren pisua zen 2,600 eta 34. Eta irabazlea Ayala Núñez. Orduan, mesedez Ayala etorri Urdaiazpikoa jasotzera. Korrika dator ziztu bizidan, haupa Ayala! Tongo izan dela esaten dute, bai, tongo. Ni Sheik Ramongo batik faiatu dut, osea que tongo, bai. Netzako ere tongo izango, seguro gaizki pixatu duela. Hemen dago, hiotzen ari da. Ayala baitia zorionak! Apa Ayala Núñez! Ayala, hementxe haukazu Urdaiazpikoa, tori eta disfrutatu. Eta aurrengo partidoa. Eta alde honetan, Gorriz, the next. Revuelta de Fenopático. Fenopático. Eta bestaldean, Beltzez, Parker and Company, Sugar!
Sakean Sugar. Belloso errematean. Belloso. Ondo, Ainhoa, ondo! Azerremate atera duen Sugarrekoak. Bat eta bat markagailuan. Sakean Oiana. Sake ona egin du oraingoan. Parker jaunak bestaldean jarri du. Julen, jopa Ainhoa. Tantoa. Sugarrekoek. Ui ba! Sarean gelitu zaio. Out! Nun jarri duen gainera baloia. Hor lurretikan eta iskinean jarri du. Belloso! Bosla markagailuan.
Out! Oia errematea egin duela Julenek, zerutik lurrera. Apa! Zortzina. ¡Wow! Hace defensa Belloso. ¡Wow! Jo, nola da biden Belloso. Bere koñata galdetu dit, nola ari da jolasten? Bere koñata esan diot, ez dakit, ez dut ikusi oraindik baino. Haze nibelean dago, Sakean Ainhoa. Ai, Txabela. Txabela, Txabela. Animo gutxi somatzen dut. Ea txalo batzuk entzuten ditudan. Ai, Txabela. Out! Amalabama sugarrekoak aurretik. Gaur egunon dute sugarrekoak. Oaiz oraingoan ez da pasa Julenen baloi hori. Ai, Txabela.
19 eta 14. 14 eta 19 barkatu. Haut! Garrenare lortu dute. Eta irabazleak Sugarrekoak izan dira. Sugar, gozo! Zorion abitaldeei. Eta beste ohartxo bat eman behar dugu. Orain honetan esan beste urdaiazpiko bat jarriko dugula. Orain honetan urdaiazpiko potentea izango dugu. Hau paletilla zen, baina hau datorrena urdaiazpiko ona eta goxoa izango da. Beraz, ja da daukezue hor barran, nahi duenak pisua begiratu eta asmatzen duzuen. Honek uste pixkatxoa gehiago pixatuko duela. Pena merezi du. Urangak emandako urdaiazpikoa. Eskerrik asko, Arategi honi. Aupa Mikel. Aupa Maia. Eta hemen despedia badagoela, dirudi, eta abestitxoa eskatu dute. Hau zuentzako, apa zuek! Txalo batzuk hemen, Nabaritu daitela hor, despedia zaudetela. Eta alde honetan guri begira Gorriz Mr. Pull and Company Dikes Pull eta bera bestia Viva la Vida Coldplay gora Dikes Pull eta Poltarrak Oiana txapelduna Eli! Eta beste aldean, Grisez, Kapitaina Arroxaz, Boes! Niño Soldado Escape, behaiek aukeratutako abestia.
Kantxa aldaketa egon da. Zergaitik ez dakit. Zeu zer ikusiko zuten. Erozta gutxigo dira Dickens Pulekoak, orain konten 7 dira bakarrik. Nun dauden, leno jolastuten 40 horiek. Iapa, babesekoa kanpora, eta beste tanto bat Dickens Pulekoentzat. Lau eta 8. Sakean Babes. 11 eta 8 aurretik doa. Sake politia egin du Babesekoak. Sarean gelitu zaio. Eskerrak euria ez digun egin. Beldur gina, baina erresperatu egin gaitu. Sakean Iñiguito Puller. Erremate ona. Jada taldeak partidua bukatzen ari dira. Sailkapena ere pixka bat ikusten ari da, nor dabilen ondo, nor pixka bat despistauta. Bihar azkeneko partidua jokatuko dira. Gogoratu bihar egun luzea izango dugula. Lauetan hasi, laua laurde gutxitan, hobeto esan da. Eta gaueko orduatak arte egongo gara. Eta jokuak egongo dira, umeak, 6-etatik 8 jolasten baita ere. Aitzi guapa.
6 zortzita umeak torneotxo txiki bat jokatuko dute. Eta etorri ikustera zeren eta ikaragarria da hauek daukaten maila. Harrituta gelituko zarete. Pull, la noche nos confunde. Emeretzi eta amabi, bitatore faltan babes, kapitain atera da kantxara, Arroxeaz, haupa kapitain, Mr. Pullen errematea. Kanpora, out. Mr. Pull en tantoa, hapa Mr. Pull! Kapitaina, ez! Nola baitu duen partidua. Hori bista izan duena, zuloa ederki bilatu du. Eta Pultarrak beste partidua galduta joango dira. Paul. Eta batoz berriro ekantxara. Alde honetan, gugatik gertu. Eguzki Taberna. Felicelo 4, épala. Arbitro akzio zer esan dio Edwinei. Edwin Captain. Vamos a ser feliz, Felicelo 4. Dale. Eta
Beste aldean, bere tabernaren frentean, bere plaza defendatuaz, Iturri Taberna! Motorhead again! Eguzki Taberna, bere taldeko liderra dijoa. Ez du partio hori galdu. Beste aldean berriz Iturri, partio bat galdua. Alaiz sakean. Ea zer misila ateratzen digun Edwinek. Hone daukan sakea, ez da nola nahikoa. Ea gaizki ez diten usten horrengoan. Epala! Hoi da, hoi Edwin misila! Eta non jarri duen. Maixu den Edwin. Tolosan gurekin asko ibili da. Lehen urtean kanpora joan behar izan zuen lanera, bainoan ere asko ibiltzen da. Eta hori nabari da. Begira zein errez egiten duen. Ze bolei erreza jokatzen duen muti honek. Txaloak! Edwinetzat. Apa Edwin! Ea Urdaiazpikoa nola dagoen, barrakuak, ateran duzu ez zerbait Urdaiazpikoakin noen kontan. Agustinenekoak, mesedez, begiratu ona, Agustinenekoak, barran daudela. Agustin. Beste horrekin hasi behar deula. Urdaiazpikoa zozketan hasiko gara, beste Urdaiazpikoa daukagu. Agustinenekoa jarriko dizute horbarran gainean, eta ea nork asmatzen duen pisua. Hau bai dela Urdaiazpiko potentea. 2 euro 2 pisu. Larumat arte izango da. Apa, guapa. Ea nork asmatzen duen pisu hau. Ez da lehenoko abezera hau potenteoa da, Eta kantxean hortxe jarraitzen du Edwinek, posible alda hau. Mr. Edwin! Eta azkenik faio egin du baino txaloak, eskaini egun! Erakustarni honegatikan, 8 tanto jarraian egin ditu. Orain Iturrikoa Kostel. Ei, kanpora! Justuan jontzaio kanpora.
Guapa. Aquí en la pared. Bu. Amabi eta bi. Triste bizi naiz eta hilko banintzo be. Eta Xantiren salto horrek baloia sarean utzi du. Lain laran laran lala. Alalal. Partioak izenik galdu. Plaza ez dago oraingo honetan ondo defendatzen. 6 eta 18. Xanti. Eskua ondo berotu. Bueno, Euskadin gaude. Eta
zer egingo ote du euria. Orain arte errespetatu digu, baina denak aterpena edo txondara, txonda azpian toki asko dago, eta Urdaiazpikoa dago ere. Ea Urdaiazpikoa nork asmatzen duen pisua, apuntatu. Eta amaitu da partidua, 21:07 Eguzki Taberna aurretik. Eta hauek errepikatu egiten dute. Errepikatu eta nola gainera. Gora, gora, gora! Volumena ez dala entzuten esateu, Egurre, egurre, esaten dute. Carlos Zora izait, volumena iotzeko. Eta gure aldean, zeru-zeruan, Izarra! Baila conmigo! Venga, plaza berria dena dantza egitera. Al mal tiempo, buena cara. Eta beste aldean, boleian oso ondo dabien taldea. Leno justu irabazi du, baina orain honetan ea ze partido erakusten digute. El lapsus, baina oso ondo. Gora, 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 gora. Gairko baritzo bizardunak! Hau bai hau abestian apartarra buena! Eta hasi da partidua. Carlosek nola egin duen tantoa. Hau da, hau, barkamena eskatu behintzat, Carlos. Hiru eta bat aurretik.
Talde honetako azken partida dugu. Hirugarren eguna dugu gaurkoa. Asteartea, asteazkena, osteguna. Urdaiazpiko bat eman dugu, bestea ere martxan jarri dugu. Hau handia dugu. Ea nork asmatzen duen, nor gerturatzen den gehien. Arek eramango du Urdaiazpiko atxera larun batean egingo den, esango dugu ze pisu duen. Atxaldeko finala baino pixka lentxeo. Hortxe adira Urdaiazpikoarekin, buelta eta buelta ari da. Oraingo honetan, lehen urtean irabazi zuen pertsonak dauka eskuan. Kontuz! Minik hartu gabe behin. Gogoratu, zuzenean emititzen ari garela internetez, YouTubeko horri batean. Tolobaleko Facebookean daukazue elbidea, bertan klik egin eta partioak zuzenean ikus ditzazkezue, ahotsarekin eta guzti. Larun batean ere, sorpresa txiki bat, bueno, txikia ez, handia. Lau biderbiko pantalla erraldoi bat ekarriko dugu. Bertan errepikapenak eta guzti ikusi ditzazkegu, ikusiko ditugu. Geurien barruan izan dela dio epaile jaunak.
Tanto luzea doa oraingoan. Epa, hitz egin dut ba. Hitz egiten doa bakoitzean. Wow, Carlos Limousin. Hey. Ze polita altxaduen baloi hori. Eta amaitu da partidua. Hogeita bat eta hamaika. Bide nagusitu da. Bai ez. Izarra, eskerrak norbait adi dagoen. Eta orain, kantxara sartzeko, lehen da bizi Oli, bigarren Luis, Iban, eta Nagore. Eta beraiek egiten duten taldea, 19:90, 19:90 taberna, eta bestia, baratzeko bazterrak. Unai ere agertu zaigu, ez duen ikuste, Maiortxe dabil, gure Unai, apa Unai, txapeldun! Eta beste aldean zein? Beste aldean The Captain Anean Company, eta beraiek egiten duten taberna, Amaiur! Eta bestia, hola, hello, apatarlen!
Eskerrik asko. Hortxe bai zaudela earki, Sanse. Bi eta bat, amaiur aurretik. Birakoa. Bina. Hori da. Luis. Tantoa Luisek. Japa Luis. Lau eta bi. 19:90 aurretik. Barra ja da osatuta dago. Atzoko talde politia berreskuratzen ari gara. Pulekoak sartu dira. Puleko batez ere. Atzo gustora ibili zen eta hortxe ari da berriro barra lanean. Urdaiazpikoa hortxe ari da pasa eta pixua jarrita. Bueno, norbaitek eramango du, larun batean. Nor izango ote da, leno Aiala Luñezek eraman du. Gainan, nik nahi gabe esandako pixuarekin. Ai. Deme, va bien.
Bihar Toloborek ere zerbait berezia prestatua du. Ona zatozten guztioi eta kaina batekin lagunduaz paella emango dugu. Gizon batek emandako paella, egindako paella, profesional batek egindako paella. Eta dena pixa bat tripa beteko dugu horrekin. Gero gaua luzea baita eta ordu batak arte egongo bait gara. Jokuak ere prestatuko ditugu 11:00 aurrera. Denak parte hartzeko eta preste egoteko. Ondo pasako dugulakoa gaude. Eta dena gonbidatzen zaituztego berriro ona etortzera. Hei, txipiro! Oli, oli, oli! Eta bukatu da partidua, 21:08. Borobildu dute partidua 19:90koak. Gaur bai ondo jokatu dute, zorionak bitaldei. Ane, kaptain! Eta orain! Nor sartu den kantxan? Gure lagun, gure kaptain, Demetrio eta kompaini, eta beren taberna Plan B! Beren abestia, 24 Magic! Gaur fitxaje berria ere badugu hor. Eta beste aldean nor sartuko ote den mitikoak, betikoak, hainbat aldiz irabazle izan direnak. Badoaz kantxaren barrena, leno txampa latino, orain Kafe Iruña. Con calma. Con calma. Tiene que Luis. Zozketa egin alda, arbitro jauna. Sakean ork. Egiten ari dira. Demetrio eta Patxi Demetrio. Par. Zehauk degaratuko dute bakoitzak. Eta Demetriok. Zer aukeratu du Deme? Kaptain Deme. Deme. Ze aukeratu duzu? Behaiek sakea. Sakea Kafe Iruñak izango du.
Hoi da hori txilena. Venga, plan B. Hauek ez dira garaitezinak. Eurre. Opa! Eratzi eta lau kafeiruina aurretik. Gure lagunden Mauro sakean. Aldatzeko esaten dio bere lagunari. Sake berezia du Mauro. Esku batekin, bota esku berdinakin eman. Gauza zaila da. Eta gaina efektua ematen dio baloiari. Motz utzi dorangoan. Hau da, hau. Oso ona, defentsa hori, plan B! Aus! Ora ez banu.
kausten zure ezan. Sakean, Kafe Iruña berriro. Amalau eta 8. Ona. Jokaldi polita egin duzu orain, plan B. Nondik etorriko zaren, zakinaren, jokastea zure zain. Oraindik ez zakinaren, jokastea zure zain. Va, deme, va, captain. Ondo, deme, Rona. Hoy deme, Osona. Dena ematen du honek, bai kantxaren barruan, baita kanpoan ere. Txaloak! Txaloak Demetriorentzat! Apa deme, bai! Gorantza doa talde hau. Venga, sartu partidoan, lagundu denok. Ona, hei! Eta kanpoan izan, markatu, barruan izan da. Out. Hogei eta bederatzi eta hogei hogei esan da. Azken tantoa izan daiteke. Ondo Iñaki. Eta 21 garrena egin dute ere. Hey-ho! Eta Luis Sankompañi berriro. Era lehenoko joku berdina erakusten diguten, leheno partio ikaragarria jokatu dute, 8 utziz besteak. Aski ezaguna ditugu tolobaleien bi hauek, bia bakarri jokatu zezaketen ordenan kontra. Baina kasu honetan 4 bider 4 dugu. Bai Oli eta bai Luis. Hori da nivela daukatena. Besteak sartzen dira, Iban, Nagore, Unai, eta parean Jurrebi. Deme dator, emaiozu makina. Badator gure markagailu elektronikoa. Partido ikaragarria eginda gero, Demetrio Blanco.
Hau lana egiten duena muti honek. Eskerrik asko, Demetrio. Eta kantxaren guregatik urruti. Hortxe daude, 19.90, gora eskuak, 19.90! Iepa! Baratzeko bazterrak! Eta Dickens pulorari da, landaran. Beste aldean, guretik gertu, jurre bi! Eta bitikoa egin den abestia ez goaz lanera. Nork asmatuko te du Urdaiazpikoaren pisua orain honetan. Cali de la Tower, tú no lo sabes. Nagore jarri baloia, eta Olik. Wow, futbolei! Ezkerrarekin, hori nondik ateraek. Ezkerrarekin. Ea Luisek zer egiten digun, Opa!
Popa kanpora jontzaio. Luiseri, 19-ko partaiari. Eta sakean Jurrebi. Hemen markagailuan nola doa? Hiru eta bi, 19koak aurretik. Olikeri bat, nola guztatzen zaizkion gauza horiek. Sare ondoan uzten ditu baloi eta oso zaila dira altxatzeko. Saio, zema pisatzen du? Saioa, zema pisatzen du? Saioa bost azpireun esaten du. Eta zuek? Ea, zema pisatzen duen Urdaiazpiko horrek. Hau, potentea dugu Urdaiazpiko hau. Barran daukagu nahi duenak. Begiratu pisua, 2 euro batikan, 2 pisu jarri, eta gehien gerturatzen denak, etxera eramango du larun batean. Unai! Unai! Ze baloi altxa duen Unai! Txaloak Unai entzat, baloi hori altxatzeagatik! Apa Unai! Epala! Hortxe binira. Kasi pasaute bestadera, baina ez dute pasa 8 eta 7, 19.90 horretik. Eta partido berdindua dugu, Hau da, hau. Ze misterio dauzkan torneo honek. Eta beste bat Jurrebi taldearen txal. Zein atalde hori, Jurre bat o Jurrebi? Ez dakit ba, kantxan ikusten naizena. Bai, hoi da, jokatzea Jurrebi taldea.
Kontuz jurre batekoak, jurre bi, hor da biena egurra ematen. Eta beste bat, jurre bi. 13-8, jurre 19-90-ren aurka. Eta altxa hau ere bai. Hau ere bai. Y el que la sigue la consigue esaten du, baina kasu honetan. Opa, bai, orain honetan bai. Hainbeste insistitu baton bat errori bartzen. 19-90-ren alde. Eta hause izan dugu. Beste bat ere. 10. egin dute. James Lambert. Amabost eta amasei, gerturatu dira 19-90koak.
Amaseina. Holi keria! Atzean jarri du baloia. El martes qué? Geuria da, geuria da. Oaingoan bai, oraingoan bai. Eta kanpora jurrengoak. Jendea korrika, tapatzera. Txonaren azpian oraindik antoki pixkat ere badago. Eta Urdaiazpiko bat pisu asmatzen duenak, txapeldun. Asmatu edo gerturatu, gehien gerturatzen denak, komentu esan da. Hai Luis, gutxikatik kanpora, gutxi izan da hori. Etorri ala izonea. Hor gelituko zera. Oso ondo. Kanpotik joan da baloi hori, Mr. Fer. Azken tantoa 19 kontzat. Usten badie, porque hauek oso guerreroak dira. Oi. Bai. Ez. Intentzioa bai, baina kanpora joan da. Nazaz orain Ururdinen artean Aurpegi biluziak. Eta amaitu da partidu hau ere. 19koa bi tantoren gati bakarrik irabazi dute. Eta hor kanpoan prest dira. Bere plaza defendatuko duten beltzeko gizonak eta neskak. Lehenengo beltzekoak mesedez, beltzekoak aurrena bere plaza defendatuaz. Hortxe doaz beltzez, ikatza taldea. Aurrera, a ber, veteranoa ditugu hauek, 25 urte gutxi gora bera. Hey, ikatzaz ma woman! Euskal Rock and Rolling! Eta hey! Izan dira Euskal Herri rock and roll! Izan dira Euskal Herri rock and roll! Eta bestaldean, beste gozozaleak, Rafa Gorrotxategiren taldea! Eta bestia, otro trago! Ea nolako bomboiak ematen dituzten. Hey. Ea nolako bomboia dituzten prez gaurkoan Rafaren taldeak. Hauek beti pozoinua bidaltzen dituzte beste aldera.
Vino la revoluzio. Sakea zeinek? Sakea Rafaren taldeak izango du. Piztuta. Maia! Hey. Hay que sufrir para ganaros, Afizioaren ekarri dute Rafaren taldeak. Ikatzako gutxi ikusten ditut. Normalean ekartzen dute. Hoi da zakurkeria egin duena. Hori bai, niri guztaz ezkin horiek, bai. Neretakoa zehazu, apa, Kumea gizakia da. Mereziet. La cara de bobo que se me ha quedado. Zeizea, jala, Urdaia espiko bokada gaten. Eta kantxera voltatuko gara. Zazpi eta hiru. Kanpora. 8 eta 3 Ikatza bere plaza ederki defendatzen ari da. Hauek mitikoak dira eta egurra ematen dute beti. Zaila da irabaztea. Beti burrukan. Eta orain honetan bai. Laugarrena egin dute.
Hor daukagu Urdaiazpikoa barraren gainean. Gogorazten dizuet mesedez, afaria batzeko falta diren taldeak, ea gaur bukatzen dugun honekin. Mesedez, pertsona bat dugu honen antolakuntzan eta zenbaitetaranago bukatu, bera ere lasaiago egongo baita. Bestela egunero ibili behar du honekin bueltaka. Hei, hei! Ia, hai! Y el día que me dijiste, me voy de aquí. No volverá a verte. Mi corazón, que te den por ahí. Sakezita la zen. Esperándote. Con las cervezas o tomar el té. Hori da dantza egitea, hori da dantza egitea, bai, az espektakuloa dudan hemen aurrean. Para ti. Adiós mi corazón, y que te den por ahí. Saken falloa, tantoa. Hamasei eta bederatzi, hamasei eta hamar. Ona da hori. Alea ikuitu du. Eta 17. egin dute. Kate du. Animo, animo. Erremontada izango da. 13 eta 17. Poliki, poliki, Rafaren taldea goruntza. Ui, ui, ui.
Hortxe daukagu Txalupin animatzen. Gaur gogoratu Txalupinen gurasoen aniversarioa dugula. Ezkontza aniversarioa. Zorionak Ikatza. Zorionak Kontxi. Eta urte askotako. Hemezortzi eta 19. Serio daukagu Ikatza, Serio daukagu. Ea oparitzen dioten garaipena. Berak merezi du. 19. Eta 20 eta 19. Dindon. Azken tantoa izan daiteke, espero dut, irabazi ezkero, bai, aita semeak salto egitera, aterako direla kantxa erdira. Eta barruan izan da edo ez. Nik esango nuke barruan izan dela. Barruan izan da. Bai edo ez. A ver, txoin. Guazen golastea, bai! Ez! Nik buelta egingo nuke, ez dago garbi. Batzuek bai, bestek ez. Eta arbitroak esaten du, buelta. Berriz jokatuko da tantoa. Hace tensioa dagoen kantxa. Eta kantxa azkanpo ni de cuento. Hogeina! Hau da, hau! Musika fuera. Bakarrik kanpoko txaloan aditut entzun. Hey! Wow! Arbitro, nik hori errepikatu egingo nun, hola ezin da bukatu partidua. A ver, aita semeak saltoka nahi dut ikusi hor. Hemen esaten du Ikatzak, tantoa faiatu durantzako, kubata daukala doain Ikatzan. Eskerak amar dizkiogu, hori detailea. Kubata doain, tantoa faiatu, esakea faiatu durantzat. Eta hau gaurko azken partidua. Esaten didate, bukararako onena geratzen dela beti. Han, bukaeran, nigatik urruti, Gorriz eta kapitaina Naranjaz, beti alai!
Jump! Iker pisua, ze pisu daukan horrek. Beste aldean, Beltzez, Ane Captain and Company. Amaiur. Beren abestia. Hola, hola, hello, hello. Kaixo, kaixo. Hortxe agertu da hitze! Bere taldearen salbuan. Itzi eberez montain dituko dugu. Hori da hori voleibolan jokatzea. Sakea Juanillo. Ondo Aitor.
Intentzioa ona, baina sarean geratu zaio. Gaurko azken partidua dugu. Bizilagunei barkamen askatu behar diegu molestiagatikan. Ja, segituan kenduko dugu dena, musika isilan dugu, mikroa zeitun isilduko dugu. Eskerrik asko duzuen pazientziagatikan. Out! Itzi eberez monta. Tani jai. Iglanetan jai. Itzi Everest Mountain. Wow. Mireiak latigo atera du, eta haze tantoa egin duen. Aitor kanpora, eta gure lagun handia den. Mendibil, Captain Mendibil. Eta hartu eta sartu. Hori, iritsi talentatua. Atzo behatzi sagezea gaur zenbat. Javi, porfa, dile que he hecho un par. Hamazazpi eta 6. Eta beste tanto bat Amaiurrentzat. 7 eta 17. Zortzi eta 17. Hemezortzi eta 8. Hemeretzi eta 8. Bederatzi eta 19. Bata bestearengatik 20 eta 9.
Eta amaitu da, 21 eta 9, beti alaiek irabazi du Amaiurren aurka. Bi taldek saiatu dira, gogor, kiroltasunez agurtzen dira, eta gu gaurkoz agurtzen gara ere, bihar azkeneko jornada ligillakoa, azkeneko bi talde jaso behar dezue karpa o lona. Atxaldeko 6etan ere egongo da umen txapelketa txiki bat. Paella egongo da beste urdaiazpiko bat. Egongo gara gudanak. Gauean era joku batzuk egingo ditugu, biharko jardunaldi